Plazaolako trenbidean barna. Horixe, Larraungo Haraneko Partzuergo turistikoak uda honetan egin duen eskaintza berezia. Eta ez da antolatu duten ekimen bakarra, aurten, Lekunberritik irten eta Leitzaraino edo Andoaineraino bizikletaz joan nahi duenari itzultzeko zerbitzuare eskaintzen zaio erdian nekatzeko eta bikoitza disfrutatzeko. Prestatzen? Bai, prestatzen ateratzeko bai. Beltza eta Gorrizaldiak prestatzen, Javier, bisitariekin bideari ekiteko. Egiten duna da paseotxo bat naturbidetik, lehenengo tunelaraino, gero jaisten da herrira, azaltzen du pixkoa eta Alde Zaharra eta Lekunberriko historioa, eta bueltatzen da geltokira. Naturaz gozatzeko beste era bat da, Trostan, Zaldigurdiz. Ekimena aurten jarri dute martxan Plazaolan eta momentuz bisitariek gustokoa dute. Muy original, el paisaje precioso y merece la pena, la verdad. Sí, nos ha gustado. Europako herrietan ohikoa dena hemen ere ezartzea proposatu zuen Plazaolako Partzuergoan Javier Arzuagak. Bereak dira zaldiak, baita Zaldigurdia ere, eta bera da gidaria. Hei, ura, ostora, geratzen dira oso pozik. Eta zu baita ere, ez? Bai. Zaldunek bat egiten dute orain oinezkoekin eta txirrindulariekin. Eta txirrindulariei zuzenduta dago aurten martxan jarritako beste zerbitzu bat. Bizikletak alokatzeaz gain, Leitza edo Andoainera helduta, kotxez itzultzeko aukera ematen diena. Gaur bertan ere badaukat viaje bat Andoainera, eta jendea, bestela kilometro asko dira, eta ohituta ezagonak, gehiegi iruditzen zaio joan eta etortzea. Beraz ez dago aitzakiarik, antzinean Lekunberri eta Andoain lotzen zituen trenbidetik paseoa egiteko. Tunelaren iluntasuna atzean utzita, naturaren edertasuna biderkatu egiten da.